Haupa, Ibai Alzaganaz, Mungiko EH Bilduko kide eta zinegotzie. Martxoaren 9 ezohiko osoko bilkura eduki genuen udalean, hasikera baten apirilean egin behar ziren hauteskundeak zirela eta hauteskunde mailetan egon behar ziren pertsonak aukeratzeko sosketa egin behar zalako, eta atxaki hori aprobetxatute beste puntu batzuk bai sartu ziren gai ordenean. Puntuetako bat, PS-ko zinegotziaren dimisioa onartzea zan, arrazoi pertsonalak direla eta PS-ko zinegotziek dimisioa emotea erabaki dau eta osoko bilkuratik pasatu behar zan erabaki hori. Beste alde batetik, udal langileen ordainsariek 2% igotzea bozkatu behar zan eta aho batez onartu zan. Eta horregaz batera, ez bakarrik udal langileena, baizik eta beste punto baten planteatzen zan udaleko goi-karguen ordainsariek 2% igotzea, hau da, alkatea, alkate orde eta oposizioko zinegotziaren ordainsariek 2% igotzea planteatzen zan. Gogoan badeko zue, agintaldia hasi zanean ordainsari honek zehaztea tokatu jakun eta EH Bildutik emendakinek aurkeztu gendu zen eskenduleko bat egiten proposatzen zan irizpideagaz. Soldata oso altuek iruditzen jaku zen eta uste gendun sarrite dauzen irizpideak malgutasunez interpretatu aldirela eta gure herriko egoerara egokitu behar zirela soldata horrek. Emendakin horrek ez ziren onartuek izen eta aurrera urten zan proposamena EAJak planteatutakoa izen zan. Orain planteatzen dana da ordainsari horrek, soldata horrek beste 2% igotzea. Ulertuko zuenez guk horren aurka egin gendun. Eta emon zan, orain arte emon ez da egoera bat. Lehen esan dutenez, PS-ko zinegotziek dimisioa emon zeuenez, bardinketa bat egon zan bozkaketan. Bai EH Bilduk, bai Elkarrekin Podemosek eta bai Zibikak proposamen horri ezezkoa emon genotzolako eta alde EAJaren bozkak bakarrik jaso zeuzen. Beraz, alkateak bigarren bozketa baten bere kalidade botoa erabili barri zen zeuen eta horregaz aurrera atara proposamena. Honen ondorioz, ametik aurrera, alkateak 72.945 euro kobratuko dauz urtean, bi alkate ordeek 75.900 eta jornada erdire dauen hirugarren alkate ordeak 52.600 euro, eta aldiz oposizioko zinegotziek 46.722. Zifrak ez tozu esenez buruen eukiko, bere momentuen EH Bildutik egin gendun proposamena gogoraraziko dotzuet, guk planteatzen gendune esalako alkateak 44.217 euroko soldata bat eukitzea, alkate ordeek 59.785 eurokoa eta oposizioko zinegotziek aldiz 31.151 eurokoa. Eta goi-karguen ordainsariek bakarrik ez, baizik eta liberatu barik gauzon ganerako zinegotzien ordainsariek eta talde politiko modure jasotzen duguzen asignazio ekonomikoak 2% igotzea planteatzen zan. Guk horrek dauzen moduen itxi behar direla planteatzen gendun eta ez dauzen moduen, agintaldi hasikeran igoera bat onartu zan, guk planteatzen gendun esan aurreko agintaldiko egoerara bueltatzea, beraz orain jeitxiera bat planteatuko gendun, eta horretaz gain, liberatu barik gauzen zinegotziok, kontzeptu desbardinen gaitik jasotzen dugu diru kopurue hilero, bai osoko bilkuretara, bai batzordetara joatearren esaterako. Agintaldi honetan, orain arte existituten ez ziren kontzeptu barri batzuk proposatu ziren, guk eskendu zen onartu, baina landabe aurrera urten ziren. Guk osoko bilkura honetan planteatzen zen igoera aprobetxatu dugu hor onartu ziren kontzeptu barri batzuk bertan bera iztea eskatzeko osta bere. Orain arteko dinamika ikusite, uste dugu euretako batzuk ez dauzela bape justifiketa esaterako. Alderdi politiko bakotxeko bozeroaleok 75 euro kobratzen dugu osoko bilkurako. Hori bere momentuen justifikatu zen, esanez, bozeroaleok prestatu behar dugule materiala osoko bilkuretarako eta interbentzioak egiteko eta bar. Baina honetan hilabetetan ikusi dugunagaitik, inok ez dau berbarik egiten osoko bilkuretan, orduen, ez dakigu materiala prestatu behar dan edo ez, baina gu izenezik eta beste salbuespenen bat izenezik, inok ez dau interbentziorik egiten, beraz, uste dugu hori ez dauela inondik inora bez justifiketa.
Edo zelan be, esan dugun moduen, egoera anomalo bat emon zan, PS-ko zinegotziaren dimisioa dala eta ez dala, eta justo-justoan edo alkatearen kalidade boto hori erabilite izan bazan be, proposamena konartuek izan ziren.